Atzalde ondan hoi, eta ongi etorri, hoi bezala, San Martin jaixetan, Moises Azpiazu zanan oroimenez, ospatzen dugun dantza askatuko txapelketa ontara. Dakizuen moduan, Moiazpi elkartiak antolauta dago, txapelketa hau, eta udalan laguntziakin burutzen da. Eta urten ja, badoia nagusitzen, 29. edizioa daukau. Dakizuen moduan, 16 urtetik gorakuen dako da txapelketa hau, nausixen dako, eta gaur, hemen ditugu aurrian, 10 bikote, Bizkaixa eta Gipuzkoakoak. Dantzarixek, hoi moduan, hoi bezala, lan bikoitza ingo dabe, fandangua eta harina dantzauko dozkue, eta estanga itxasemiak izango ditugu hor laguntzaile eren trikitixakin. Epaimaiki berriz, hortxe dauzkagu perrez baitxa, Euskal Dantzarixen biltzarreko irukidiak, Jesus Mari Garate Ordiziarra, Lierni Martiaren Hernaniarra eta Carlos Arriegi Hernaniarra. Ja, esperientzia handixa daukenak erape. Sarixak lehenengo 3 bikoterik onenak jasoko ditue, eta baitxa Moises Azpiazun familiziak jantzirik politxenai ero egokixenai bere sarixa emongo dotza. Eta gaur badaukagu berezitxasun bat, urtero hemen aurrian izeten dugun bat falta du. Andonik lagaitxu aste honetan, eta gaur berai eskaini nahi dotzau dantza saio hau. Moisesekin batera nonbaitzen dantzan han izango da. Eta beste ibarik, baina dantza doinu probekin hasiko ga, hemen dauzkagu dantzarixak, eta ordenan eingo dabena izango da, probauaz batera bakoitzak pauso baten. Lehenengo, Lander Campos eta Aizea Ormaitxea, Santurtze Leioa.